zenbat gustatzen zaigun janedana, eta zenbat aldatu diren azken urteetan elikadura ohiturak, gurean Pedro Mari Baztegi eta Arratzun bizi da Bizkaian. Munduan barrena asko bidaiatu, ikusi eta ikasitakoa da. Besteak beste janariak gordini jaten ditu. Begira zenbat indar duen. Pedro Mari, Iepa, Ibon! atzaldeon. Arratzaldeon! Ze martxa? Amen hau, amen. Pedro Mari Baztegi eta Hauri. baserritarra. Baserri txarra. Jaizu baserrizin da baserrizin bizi. Bueno, earki. Eta- A ver, baserritarra, baina ez dakit. O krudiboro, o herbiboro, o ez dakit, zer ekarri gaitun zehazki, hori saiatu behar du esplikatzen. Bai, jan bintzat ezberdin itezu, ezta? Bai, ni naz ezerrez. Ez krudiboro, ez vegano, ez ezerrez. Unikue, etxe ez dotena jatena animalirik. Vale. Ja, animalik ez do jaten, eureri errespeto bat eukitxarren. Nik ez dotez gure eurek, tortureu, da ez dotez hil gure. Ez teko neseziaek, behitu zelako bularra degotezen. Zeta hobiot, beharra janda. Entzun, oan irakurtzen naizea. Beberregoa dema, itxasoko gure. Itxasoko Hemen, gure. itxasoko gure dekazu, ezta? Beharra itxaso gure. Hau, itxasoko gure da. Haude itxaso gure, haude hipertoniku dau. Haude esango dugu puru edala. Itxaso gure, bertatik hartunde segiku dau. Eta beste bat dau, egiten dugune da, isotoniko esaten dauena, da, 3 parte manantialek gure eta bat itxaso gure. Eta honen da zauzu gure plasma iguligula da, identikue. Eileke transfusioek odolanak, eta holan izan, Rene Quintonek, egin bazen transfusioek. Eta Tenerifen, Islas Canariasen, 10 txakurreri egin dut odola atara dana, eta sartu zuien, isotonikue, 3 bategaz, txandanak bizizien. Bueno, bat izan. Baina zer gaizik izan bakizu, kotxi zapalduan. Galdera bat ingozu. Bai. Guk, itxaso nigeri iten egianen. Bai. Ultrago bat sartze zegunen. Gorputza zerratik ez du onartzen hori. Gorputza lehenbiziko nolaiteko impultsua da hori ez onartzea. Hori hola da, ezta? Bildurre. Gure buruek, bildurre. Gure itxaso gure, andot, porque tanak esan, kontuz itxaso guregaz. Ze itxaso gurek soratu eitzen deu, ez da zerreitzen dauen. Da guzurrandi bet. Oso guzurrandi bet. Da naufragu begon dinen be, bizi badien, gehien bizizien dizenak izan dira, itxaso gure eran dauenak. Itxaso gure, gehien eramidana hipertonik, purue badan, egunien litro erditxekora izin deran. Beste kontu bat. Itxasoko gura, gatzak. Euskila. Neio! Guztezu hau, oino hau apetaputen hau, apurtxu bete hori, ostatzi ni biloixik albaten, bakarri tapeto eta apurtxu bet, beste batzu nez nire errespetu gaitxik. Bestela hemen txek altzamotza jantzi, respetu batik, eta... Ni hau lan abi, ni hemen esaten doztia, ni indizunaz esaten doztia, ni izen indizunaz. Eta deko gana eta parrago dekoteze, Bolibian egotenaz, da Bolibiatik honi eta parrago batzuk, tapetatu da bakarrik apur bet, eta biltzenaz, ezerbe barik. Euskila zuzenen behiratzezu? Bai goiza eta azken arratzalda. Ose, badan lehenengo urtetan dauenien, handik ordu betera arte, behitutzet. Nik oin behitu nizu, Segian ni laun handiza. Baina, bueno, ez da emir hori. Ni Antiago beltzak intorren naiz gaur honea. Esan dezu, Antiago horiek ere ez dakizar. Antiago beltzak ere, ez dituzu gomendatzen. Zer lan egingo dugu hori, ba. Hemen, ez dugu horremeste argi Euskal Herrezen. Bueno, Andaluzin asko gizeku. Ez dugu horremeste eguzki. Eguztezu, zeizu, garaje baten barru sartun, eskuntzara jara Alemaniara, ora, países nórdicos zera. Ez dauna argirik ez daulekoen. Zuk argize, glandula pinealet izartuko zune, eta energi guztie barru esartuko zune, zutap. Hori de, diru bet gozte datzu, kalte handi betei. Orduan, maula baten, fraude baten bizigia danok. Total, haude diru irabazteko. Haune, saldu antiojuek, ez da gizema diru gale edo, porque ez da izen markadaruen, ez da izen, da zu kalte garzen itzela. Ze midosun bat gexo esposu gure, batzuk esan da, ez que eguzkitzen niri begizitan molesto egiten duzte. Ez dekolako kostumbrerik. Oga da, ipini, sombrero bat, bizera bat, edo sosek ipini. Baina ez kendu argize, eki argize, argiri gehizin bidugu. Horregaizenik, edo zeineri geixori dauenari, bai oien badauen, bai edo badauen, edei bentanak, lehioak edei, eta egon begire. Argitzen egon, urten kanpora beti. Beti argire, argize biztu ingo duzu. Bizitxu itzen du argizek. Argitzera sartu bigara, goera seres de luz, gu argizekaz bizigara. Barmari, buelta bat eman alde bortik. Bai, Bai, bueno, aurteko. Zulako jendia, zu bezalako jendia, ez da interesgarria. Politikarintzat, erlijio agintarintzat, bankarientzat, eta bar. Erotzat hartze zaitue? Bai. Zu sentitzezu behirazunen, zurrumurrutan, erotzat jotzen zaitue? Bai, da oso posinau. Zeure modukoenaz. Eta orduen, nik ikusten denik ez dekotela bildurrik. Nik bildurra dekotez,
biolatzeko, hiltzeko, kalteitzeko, horretako badeko dut, besterik ezetako ez dago bilturrik. Da ni bilturrik ez dago ni persona, de bilturrik ez dago nien, da libertadia egot. Azten da libertadia etorten. Ja, libri zara. Eta libri zarinen azte zara gure izeten. Behan hori gure izeten dut zu, gure izena. Maitatzen, ez da? Maitatzen azte zara. Maitatzen azte zara, behan maitasunen hori, danari. Hori de universala hori, maitatu danari itxen dut zuen. Eta horra azte zara maitatu den nik ezten. Hori de oso garrantzitsue hori eitxia. Horri ikesten dugu momentu gara, mundukori gogorrenak gara, Mundukori gogorrenak. Beti izaten dazkurin, hori ezein, karrapladan. Gaur baino adar gehiago mundu ninen ez dau. Nitzat adarrak ez diziztun, ez da? Ben hau, esatetxe sartzarren hemen soziadien. Hori itxen, ez, gaur baino gehiago eskapetan, bai emakumiek bestikaz, gehiago. Zer daun badak iso? Ez que da inkalkulabli gaur daubena. Da esaten zuez, dana guzurru baten bizi gara. Torregaia alkarra hiltzen ez gara. Ez que, betxu, pareja bat derrigortu eta alkarra. Bizitzeko, bizi bideu. Alkarrenganako gorri gabe. Gardinek izen bideu. Osatzen imposible da. Libertadin bizi badian, oso posible. Hori bada, hori posible da? Total. Ez, bikote bat, berdinak izatia, tatokatzia. Ez dau. Imposible da. Horregatik guk, betxu bera berbik zer dinon. Novio zer da, el que no begez, zaten da. Itzue, esposado zer da, privado de la libertad. Esposeo ikezue. Bera dino, novio, se esposó y se privó de la libertad. Hemen deko zu. Haulan, ana martan dut zueuna, barraketara, amarreo hemen, eta taketa lotu. Lotu taketa eskuka, eta geldi, nola soia, zer soia, ez da izan, areri begitzutu ez da izan, jezun. Bandundo ni libertade. Eta non dago ba, libertade, askatasuna alegia. Segurazki ikutako bakoitzaren barruan. Eta horretarako, barruratzen duguna ere, janari alegia, aske azitakoa izatea komeni. Barazkiak gordinik daztatu behar ditut, neuke. Pedro Mari, piper gordina kategorikoa. Kategorikoa. Bakixu. Benetan, Ez da ningu txokei. Pipa zara bezala gateau. Dude barik. Da bakixu horrek, zemat enzima dekon, enzimaz beteri dau. Oxigen eta dau. Alkalinu da. Da beran nutrientiria euneko eun. Eta vitamina C deko, limoi baino asko gehiago deko. Piperra vitamina C gehiago dekona. Hau perjituko bagendu, dana herria, ez da? Ja, berjeute magun, ja, dugu. Oin, ez dut esan gure, zozer berjeute behan bide. Osea, gustoro jateko, diferente jateko. Baina, albadan, euneko 50 baino gehiago gordinik jaten daunak ez dugu izorik. Benetan, solagarria, probatu. Horrekoz, vitamina, mineralak hori danadeko, segaitxik gana, ekologiku da. Pues hau ez da paseu prozesadora batetik, enpresa, industri batetik pasatanien, beran nutrienti danak entzen dozu izan. Gero ditzu, konservantes, colorantes, glutomatos monosódicos, y la puta madre que los parió. Sartzen zuen Tomatia, eta tomatia salda guzti gaten dezu. Nik horrik. Epa! Tomatia. Gorriño hartu, gorritza, bueno. Baina batek garbitu gabe. Ez da, joder, Botik egite zer gabe. Ekologiko dala, joder. Gorritza, bai, hau nitan ez dugukatuko nik hau. Ba, jango, joder. Akabo, bainenke. Oso gustu gonek. Behiuz lago, ne? Zelakue. Gustok. Jarra, koño. Benetan mundiala. Gatza portxu gota matzu. Hau gatz pixkat egin. Bia gatza, errefinatuko, Itxasoko gura botata honei? Eskandalu, hamen dau. Bota itxasko gura. Itxasko gura bota. Itxasko gura bota, nik hori jo. Betxo. Bota itxasko gura. Itxasoko gura kene. Eharrek eta. Haulako hori gizau. Eta piperra. Piperra. Indizuek. Euskaldunek indizu gara, joder. Indigena gara, indigena. Egin ja berdadetu. Benetan, hau ziok. Arraigarria. La hostia, bada itxasko gura. La hostia, zaikikota. Egon tranquilla. Horren gautu zarniko dute. Laga gure. Itxasutan da. Itxasu mundiala itxasu gure. Zuk mingainen, ez tekazu falioik, Izda, ni urte guztiro motxetal eta izeldu bez. Emanda. Nika gure puta. Itxas, behorta benar gizibi, Bada positibo, Ez negatibo, Zuk errezeta bat baumendakazu, taketa azeiteko, taketa gortzeko. Taketa gortzeko? Bai. Arte diziko. Oso, lehenengo bat, geuzu bat, taketa gortzeko? Taketa, argitu izan zer dan, taketa bizkaian ibiltzen zuen. Taketa. Vale. Eta horretako bide, burue oso argi,
Ez dauki behar, hori, ala autokritika zen dagoen nire bururi, nire gaxerran zen autokritika. Hau oso ondo. Oso garbi, eta ero, Autoestimaz ondo. Harto, eta ero, arterizi garbitzu. Zuk, gibela garbitu bako zen, gutzurrune garbitu bako zen, odola garbitu, linfa garbitu bako zen, arterizi garbitu bako zen, odola bagatzen dan, arrasateko bat etorrazten. Ez da zuen berrota morteaz taketa moidu ez. Eta egon zan, beteta egon zan. Olkitea bezala. Eta egon zan, gibela danak loitxute. Esan otzon, garbitzu bihuz horren. Hasi zen garbitxuten, joder, esaman, koloria tripa bajatu, kolor argitxu, zeko horreziko zen, jasar polliduko zen. Pantezan oso ondo, da handik deitu dozen zaizema temporara, ez da usten, danak garbitxunaz, txixeik eran, atzateko txixek. Hoi biderre baino gehiago, egunien txixeik jot, da atzateko esan dozten. Eta handik temporara garren esazten, taketa gogortu gazte esazten, jazta, zure arteze garbitxuria. Bai, ez da? Eta gau beste gauza lehenu esan diazuna, ekilibrio bai, baina batez ere hau berdula, ez da? Hau ez badauen ez da. Kotxian direkzioa bezala. Direkzioa. Motorra hona ikusu. Direkzioa apurte baduen, horma baten kontra joko zara, barranko batetik jongo zara. Direkzioa bide. Motor txartxo baino bada, hau da direkzioa. Gure direkzioa buru da, eta hau. Ba, importanti hau da, zu konstiente esaten da. Txikitxetan sartu duzkun bildurreken du. Eta gurten libertadera. Izen librie. Zu baino gehiago munduen inor besta. Ez gehiago ez gitxia hukundenak hori berdinak. Bai mediko izen, nahi presidente Estados Unidos izen, eta ni baserritxarra, aremeztekunaz. Danuk ara bertini gara. Ez eki komplejorik. Inoiz bez. Da ez eki bildurrik zetarako bez lehen esan dutena. Inori kalteitzeko, hiltzeko, bioletako, horretako bildurra beste bildurrik ezetan bez. Da izen libri eixen, da zi maitetuten dana. Zuli maitetu. Txoi malu maitetu. Txoi malu, txoi malu. Txapelare jarri jozo. Ba, antijorik ezen. Eguzki sartu dizet. Txoi malupe eguzki sartzen dugu. Argal dugu, Oso argal dago, oso argal dago. Bueno, eta honek ere zorion zuarpe gireka. Bueno, Pedro Mari. Bueno, gure jende honek. Bueno, egon. Aupa launek, aupa launek. Arratzun, laun bat badekaula. Bai, ero bat. Bueno, baina ero klase hona. Pizka behar du, eta hartaldiak egin da zeata bat. Egon behar, ero klase bideoz, Bata ero benetako dana, da bestia eroitzen dana. Hori bai. Ara lagunok, begira nola nagoen Loiolene baserriko ama ganetzan da, lasai arraio Pedro Marik, estebia landare eman dit eta hostoak daztatzen ari naiz. Haze tipoa ez da Pedro Mari arratzuko zoroa deitzen diote, eta baldakizu ezerra uste dudan, hobea genukela mundua alako zoro osasuntxu, paketxu eta batez ere zoriontxuz bete abalego. Ondo bizi lagunak.